Euskal aditz zaharrek partizipioa bokalez amaituta izan dezakete. Ikusi, miretsi, bete, jaso, bota. Kontsonantez ere amai daitezke. Jakin, eman, esan, egon, hil. Baina tu atzizkiaz osatzen dira partizipio gehienak. Aztertu, laburtu, puskatu, lagundu. Aditz berriek ere, eratorriek naiz maileguz osatuek, bide hori hartzen dute. Hain zuzen ere, hori da euskarak aditz berriak sortzeko eskura duen bideetako bat. Izenak aditz bihurtzeko esaterako. Lan, landu, apur, apurtu, ur, urtu, marra, marratu, jolas, jolastu. Izen ondoak aditz bihurtzeko ere erabiltzen dira, tu eta du atzizkiak. Eder, edertu, on, ondu, zikin, zikindu, garratz, garraztu, garbi, garbitu. Ohartuko zineten, amaieran N edo L izkia daukaten izen eta izen ondoek, du partizipioa atzizkia hartzen dutela. Eta gainerakoek, tu. Euskaraz baditugu zenbait aditz partizipiorako forma zaharra eta forma berria onartzen dituztenak. Ikus ditzagun batzuk. Nik esango dizuet forma zaharra eta zuek esan berria. Antzi, forma zaharra dugu. Zein ote da forma berria? Bai horixe, ahaztu da forma berria. Ez dakiz zer gertatu zitzaidan. Goizean, etxeko giltzak antzi nituen sukaldeko mahai gainean. Eta arratsaldean, bulegoa ixtea antzi zitzaidan. Ez dakiz zer gertatu zitzaidan. Goizean, etxeko giltzak aztu nituen sukaldeko mahai gainean. Eta arratsaldean, bulegoa ixtea aztu zitzaidan. Jarraiki, forma zaharra dugu. Zein ote da forma berria? Bai horixe, jarraitu da forma berria. Ordu batez jarraikin atzaio, eskalera gora, eskalera bera, agentziakoari etxe bizitzak ikusten. Leher eginda nago, gaurkoz nahiko egin dut, bihar jarraikiko naiz. Ordu batez jarraitu diot, eskalera gora, eskalera bera, agentziakoari etxe bizitzak ikusten. Leher eginda nago, gaurkoz nahiko egin dut. Bihar jarraituko dut. Sinetsi forma zaharra dugu. Zein ote da forma berria? Bai horixe, sinistu da forma berria. Zergatik sinetsi behar dut egunkariek esaten duten guztia. Zalantzak ditut kazetariek enbek ere sinetsiko ote duten esaten duten guztia. Horrelakoak sinesten dituena konponduta dago. Zergatik sinistu behar ote dut egunkariek esaten duten guztia. Zalantzak ditut kazetariek eurek ere sinistuko ote duten esaten duten guztia. Horrelakoak sinisten dituena konponduta dago. Iratzarri forma zaharra dugu. Zein ote da forma berria?
Bai, horixe, iratz hartu da forma berria. Begonde izuela lagunak, gaur inoiz baino alaiago iratzarri naiz, egun ederra izango nuelakoan nengoen. Baina ikusten da esaerak dioena egia dela. Gaurkoa egun handia da, bai ez norbaitek izorra du. Beraz, ni banoa. Bihar gaur bezala iratzarriko naizen itxaropena dut. Bejonde izuela lagunak, gaur inoiz baino alaiago iratzartu naiz, egun ederra izango nuelakoan nengoen. Baina ikusten da, esaerak dioen agia dela. Gaurkoa egun handia da, bai ez norbaitek izorratu. Beraz, ni banoa, bihar gaur bezala iratzartuko naizen itxaropena dut. Forma zaharrak izan gabe, badira, pasa, pasatu, eta kosta, kostatu, bezalako aditzak, multzo honetan, sar daitezkeenak. Pasa zait buruko bina. Pasatu zait buruko bina. Kosta zitzaidan iristea, hurbilago zegoela uste nuen. Kostatu zitzaidan iristea, hurbilago zegoela uste nuen. Partizipiorako forma zaharra eta forma berria onartzen dituzten aditzak zein diren jakiteko, ez dago pistarik. Hiztegira jo behar da.